Kaiolartean dut nire barnea, zinaztu ordean nire bakea, erabaki bat. Euskal Aventura etorri bino lehen ikusten nuen esperientzia berezi bat bezala leku ezberdinak ikusteko eta izautzeko. Irakurri nuen baiten 7 kilometro baino gehiago ziara olako zerbait eta beldurtu nintzen. Ikusten nuen kriston aukera bezala lagun pilo bat olaiteko. Desberdina da imaginatzen dezuna eta gero benetan bizitzen dezuna. Kaiolaren sarbidean aurkitu dut baimena. Kaiolaren sarbidean loratu dut aukera, zalantzari sortu diot irtera. Hiletxoko etapak, maldan gora pizka bat nago hiltzen, pero gero maldan bera eta horrela ondo. Nik kirola egiten dut, baina ez hainbeste eta ez egunero. Orduan fizikoki gogorra izan da, baina oso polita. Egunero, azken baten nekea hor dau. Hasieran pereza mateu goizero eta baita baina azkenen ohitu itezea. Super ondo pasatzen dut. Erbitan denak guazolan serio, ni saiatzen naz pizkat alaitasuna ematen, baina ondo. Zure errua. Euskal Aventuran, euskalki berriak entzun dutez, Nafarroako adibidez ez nuen ezagutzen. Zira baten igual lekitxoko lagunek ikosta bizen zitzela lehenengo harrapatzea hola bentzikat, baina... Joan gara ikusten euskalki ezberdinak eta adibidez iparraldekoak baita nola sartzen diren gure kulturakin eta hola eta guk beraiena ezagutzea asko gustatu da ditz. Lurrale ertzen eta airean dantzari. Poza eman ditala ikustea jendeak igual bere egunerokotasunen ez duela euskara ez egiten bere herrin, eta hemen saiatzea eta azkenen hobekuntza handia duela hemen tala. Egia da badagoela jende asko esfortza handia egiten eta hori ere eskertzen dela eta ikusten dela eta polita dela. Naiz eta nahiko euskaraz bizi nintzen lehenotikan, gogo gehiago hendikan gehiago itea eta saiatzea gehiago eta jende gehiokin. Zeru beltzean zu festan zu mendibi, lurrale ertzen eta airean dantzari. Irekitako zauriak Gehien gustatu izan zaitena espedizion zehar izan da batez ere momentuko sorpresa txikik, adibidez Añanan egin genuen arratseko bainu hori. Bilakatu ginen ondartza, aurretik daukagun bidaia,
eraikitzeko garaia baita. Irekitako zauriak borbain bihurtu dira, lotuta egon garen gorputz libreak gara. Hamaika saiakera den bueltan, hasi da konpartxa igaduraren ostean. Bilakatu ginen hondartza, ta dena baretzen denean, elkartuko gara bidean berriz. Zuetani, aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia baita. Nire iritziz eguniko bena horixe izan zen, zeraineko bertso afarie, gaina bertxok eta hola eta asko gustatzen zaizkit. Mai simple batek eman zigun pila bat postasun. Goizeko 6etan ezatea eta 20 kilometroko inbar dituzula, hori izan dago errena. Nekea bastante gaizki amakit, oso... Lo gutxite. Behatzakoz lehioa bero. Osan ikusten dut gogorra zala benetan etapak tola izan ziala gogorrenak, eta ikusiet gogorragoa dela igual egunero lurren loitea eta egunero platerak eta garbitu behar izatea. Lau begi, lau esku, hilepo. Bihar kantatu ezin, gaur kantuan nauzu, zara naiz gara. Ez duen espero jatean modua da, lurren egunero gozaltzean modua, ez duen inoiz pentsatu hola izango zara. Gaur kantuan nauzu, orain bat gara. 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 Bihar kantatu ezin, gaur kantuan nauzu, zara naiz gara. Gainetik soilik izara, gaur kantuan nauzu, orain bat gara. Hogeita hamaika egun hauetan gehiena faltagoan bota etena etxetik edo bizitza normaletik aulki bat eta mai bat bazkaltzeko eta faltzeko, dudai gabe. Etxeko janaria bota eta asko faltan nik, 30 egun hauetan. Gehien falta dut dana izan da janaria, fueta, hamburguesa, pizza, guarreria guztiak. Zin egiten diot bihotzez neure buruari. Urten joanarekin aldatuko naizela. Baina beste gauza batzuk aldiz argi gera dadin. Beste batzuk betirako berdin izanen direla. Zin egiten diot bihotzez neure buruari. Urten joanarekin aldatuko naizela. Baina beste gauza batzuk aldiz argi gera dadin. Beste batzuk betirako berdin izanen direla. Ezagutu ditut hainbat toki ez ditula ezagutzen. Nafarroako herri txiki asko eta inkluso Gipuzkoako batzuk nituen ezagutzen eta asko harritu jate, oso politak. Eta pasajea leku batzuetatik oso politak eta
Eta gero berriz pasata eta hemendik euskara entu bati pasan nintzen. Hoi ez da aztuko. Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Salgara xorieri mintzo diren xoroak izango, betiko. Honek lotuta, zure zauria nirea da, ta itzulera denona. Bizitza normaletik edo gehiago baloratzen gauzak, dudei gabe. Ez dau estereotiporik, ez dau kritikarik, hemen egiten du guztiak ridikuloa, eta ez dugu ardure, super pozik. Irakatzi izkit pila bat gauza. Elkarbanatzera, zure ardurak eukitzera, zure burua zaintzera, eta gauza pila bat. Como dímelo bai, Biderik gabe nabil zure bia, ikusezina nire itzaki ukazina. Ikasten duzu zure ingurua errespetatzen eta ez pentsatzen bakarrik zure burutan. Duzu nauzula, esan zenbat urtan da, behar ditut, egarri hau asitzeko, utza betetzeko. Zatitan sakabanatu naizela, ondan apurrak jasotzen, todas las noches en vela. Maitatzearen mina nahi da ez elitzen. Maitatzearen mina nahi da ez elitzen. Beste urtezu gabe, nork esango zuen. Euskara enturatik eramango etena lagun pilo bat, lagun asko, esperientzi bat nire bizin ez tetela aztuko. Esperientzia, recuerdo guztik. Kirola egiteko gogo gehiago. Adizkidetasuna, balore pila bat. Aztuko ez teten udara bat, hilabete bat. Eta batez ere hizkuntza gehiago baloratzea, konturatu naizelako euskara erabiltzen dutela, eta bertze batzuk ez dutela aukera hori izaten, eta nik aukera hori aprobetxatu behar dutela. Zer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude. Zer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude. Zurgabe, saiatu naizen arren, ez dizut idatzi nahi beste. Saiatu naizen arren, ez da egunik zu faltan bota gabe. Ez